kaixo, gu izaroeneko eta usue gera. Iepa. Hemen, entretenitza saiatzen gara eta jolasten dugu. Zubeak ere aurkitu ditugu, asko divertitzen gara zubekin jolastea. Zuloietan egoten gara jotzen ariekin demora pasat, zuloak egiteko eta demora pasatzeko. Haber ze bitxoak aurkitzen ditu. Artu ari. Hor, sugeak daude, eta guk hartzen ditugu eta horrea eramaten ditugu. Horrela ez dara aspertzen eta zuloak egiten ditugu hor barruan entzierratzen. Gaur ez dago. Eta gaur ez daude, klaro. Normalan hor daude arratoiak. Eta hor normalan arratoiak egiten dira. Baina batzutan hor txoriak hartzen ditugu. Hilda, ezin dute mugi, eta horrela.